egiten badugun Euskal Herrian ematen den egoeraren irakurketa, ba hemen ere, ba edo mundu mailan edo nik uste dut ba hemen ere antzekoa izango dala, ez? Egia da aldaketak egon direla, emakumeen presentzia gero eta handiagoa dala lan munduan, baina oraindik bueno, ba hor dauden arazo batzuk ba daudela esan behar da, ez? Soldata arrakala errealitate bat da. Emakumeak batez ere dira zatikako kontratuak dituztenak, normalean zaintza lanetaz barduratzen direlako eta lana eta etxeko lanak uztartu alizateko horrelako bueno, ba, lanak aukeratu edo behar dituzte, gero kontratu barik lan egiten dituzten pertsonak gehienak emakumeak dira, osea egoera hori errealitate bata.